Ai bitori, entera usara zelako disgustua. Bai, Mila, entera unaiz. Juanitizoneko Pedro Miguelen alabia kontadoz pelukeixan. Fana, alanta. Gure Maialen gelako atileoen. Bai? Zuen alabien gelako batzan? Nei esan doztai, goikoetako pispiretia zala Eliana. Zein, puta hori, banzeo lanta jo zuen. Jesus neska, ez da hola jarrekoa. Jota moduan aruan hilia gainera. Iliala? Bat baino gehiago iliala? Baiez, neska, lehengoa goikobentako pispiretian alabia. Bale, hori bai, eta bestia? Ba, beste bat, a ber, zela esan, tako jatu batzukin faten da ba, neskatila morena bat. Zein, Maialen? Bai, ba, Maialen horren gelakoa. Ba, beste bi behin agertu dira. Beste bin? Noia joko gara, gure umia beste seguru binon. Bueno, ya se maquitia, ba? Bello, horrez izan zan. In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde single girl in the fantasy world. Ai, ama, zanori! Ur! Bai? Pila dau! Ze? Lasaitu eta esa se pasaien dan. Ila dau, etorri aguro! Nora? Nun zauz? Kalen, amar zenbaki izan! Ontxe noia, ez mobi hortik. Hemen da, ez da? Bai, etorri. Igo zuen, udaren presioan da. Bale, eskerrik asko. Agur. Ai, ai, ai. Zelako gauza, garua? Taki, baina barruko erropak barrutik jartzen dira eta zorrarua da, egotia. Hartuko eta laborategira eroango eta zeo zemutu ez da, ez dela. Kamari hartuko eta argazki batzuk aterateko. Zelako raroa. Holako neskat kuleronek jartzea, ez da ize paseien da, baina,
Flipaiten hau. Ba, han kuleruak hartuko laborategira bateko. Eta kuleruak? Eta barruko Europak? Nun da? Zuetako batek hartu da? Ez, guk ez! Bai, hartu bileta. Bueno, ez dakit anoia. Bai, jo lehen dugunero egin, bale? Aiema? Oiane? Oiane? Ea, erantzun? Ema, zi. Aiema, mesez, jarrizek usio detektibeakin. Etorrizek kalezarrea, mesez, eskenei laguna hila dago. Ah, bale, bai, etorri aguro, bale, mesez, eskerrik asko, agur. Hau, importante, salete. Uy, proba asunto hau hemen. Hau zila.
Gauza bat, zorutatik aurrera ez duzu ikusi oian, Ba, ordu bat eta kaldera, hola, ez dut. Eskerrik asko. Bezez, muztazu zure numerua kontaileko zurekin. 6 lau 2, 5 8, lau 3 7 bat. Bale, eskerrik asko. Zelaukiko hau neska batek, gaba bat, hola, kuleruaz eta sujetariaz. Ez dakit, por si acaso proba jarrikot, eta ondo izpentzirako. Nunduz barruko erropak? Bai? Katia zara? Bai, ni naiz, seguruzu. Naiz duzu detektibia eta zan esateko kontu zibilteko zedabil oinatiko hitzaile bat zure bila. Bai, zea, zeixe zabit? Bai, eta ez mobil etxetik, geratu etxian. Nei ez ibili brometan, Ez, egisa da, geratu etxian, hobeto da. Bueno, bale, kaso ingotzut. Agur. Ala, agur. Tu talla de Confortis será la misma que la de tu blusa o camiseta. Se acabó pelearse con el cierre y los tirantes. Es muy fácil. Ponte Confortis Bra como si fuera una camiseta. Puedes hacer ejercicio llevándolo puesto y es tan cómodo que también puedes dormir con él. Confortis Bra es muy moderno. No importa si solo llevas uno o si superpones uno en Tantan anuntzio igualak dauz. Mejorarás tu aspecto de manera espectacular. Recibirás el sujetador beige en tu casa por el increíble... Zelako gauza raroak pasau da. Katia, hor zauz? Eraia tia! Katia, nu zauz? Katia! Katia? Ja zinotin ezer, berandu jau naiz. A ver... Modu honen arabera... Goizeko 3:00 Laura kaldera izan, neskia. Habe honek zesatuzkun. Neska hau kalera oian, arratzaldeko 7:00 kaldera. Honek ez dago logikarik. Ez dakit. A ver... Leheniko neskia urtarria 4 izan. Bihar neskia 3:00 kaldera izan, kalian. Martxoa 4, azkenengo neska pinpirina, bere etxian. Ez dakiz zer ikusiakon honek, ez dakigu zeinan hiltzailea. Ez dakit, igual urrengo iketia, apirila 4 izan alda.
Zenba gerakiten da? Ez da gizu izango. Gaur apirila lau da. Eta orduan gaur, izatez, beste hilketa egon biako zan. Baina, ez dia pipiri gehiago gaketan. Orduan, ez da ekologikari. Ze pasauko da? Batema dago hor, ez da graziarik, urte ja! Zer da horren? One way or another, I'm gonna find you. I'm gonna get you. One way or another, I'm gonna win you. I'm gonna get you.